Ikasturteari amaiera emango diote laster ikasleek. Lourdes Iriondo musika eskolako aurrek urtero emanaldi bereziak eskaintzen dituzte ikasturteari agur beroa emateko. Aurten berezitasun bat aurkitu dugu izan ere, emanaldietaz gain aste musikala antolatu dute Gaztetxoek Sarobeko arte eszeniko gunean. Bertan emanaldiak eskaini zituzten ikasleek. Gazteen errezitaldiei dagokionez, pianoa, bibolina, trompetak eta trikitixaren doinuak entzun dira urnietan azken egunotan, besteak beste. Emanaldietaz, musika eskolan ikasten duten ia 100 ikaslek parte hartu dute. Kontzertu horien artean bestetik aurkezpen ofizial bat izan genuen baita, izan ere perkurnieta, perkusio taldeak zuzenean ikusteko aukera izan genuen. Bestalde, Segura Zegama musika eskolako ikasleen bisita jaso genuen. Segurakoekin elkartrukea egin dute urnietako musika eskolakoek. Bukatzeko, azkenik Sana Duo akordeoi eta piano bikotearen Piazzolla konpositorearen omenean ospatutako emanaldiak aste musikalari bukaera eman zion.